egiten deuna azaltzeko. Urtea luzea da, eta noski hemen azaltzen dena baino gauza askoz gehiago egiten die, baina saiatu gea mimoz prestatzen gaurko saioa. Lehenengo Flemingekoek egingo dute beraien emanaldie, eta gero amaitzen dutenean ioko die Jesusen bihotzakoak. Aurretik azalpen txiki bat bada ezpada, irudituko zaizue igual Flemingekoak berso luzesiagoak egin ote dituzten akaso, posible da, ze irakaslea ni Jesusen bihotzakoak gaixo egon bainez lehengo astean, bai? Eta ez dugu behar bezala prestatzerik izan. Hortaz, meritu doblea dute Jesusen bihotzako batzuk, berai egindako bersoekin bakarrik etorri dielako, bai? Bueno, igo ditezela Flemingekoak. Ja, udara harrimatzen ari dela eta herriko festez hitz egin behar omen digute. Amaia asko gustatzen omen zaizkio eta kutsatu egin omen ditu. Dena gaude gustora, gira eta bira, plazara iritsita, ze ikus mira, buruandik aterata, nolako movida, guzti-guztira gaude, plazara begira. Festetan, festetan, huelgagun guztietan, festetan, festetan, huelgagun guztietan, komunera goala, komuna zikina, pertsonak ez daudela, oso atsegina, gainditzen gaitu denoi kakarako. Gurean eseri, egin alegina, etxerotakako ez dira berdina. Festetan, festetan, huelga egun guztietan, festetan, festetan, huelga egun guztietan, guztiok gaudo gara, barraka aldera, adoso gea beti, garesti gainera, kotxonetan berriz gabitza topera, saltamos desalago, gora eta bera, urrengo urterande, ibiliko gera. Festetan, festetan, huelga egun guztietan, festetan, festetan, huelga egun guztietan, antzerako beldura, pedardo batean, goba txikiak daude, gure landadeak, narka pixkat emateo, bronka entzudea, baina ondo bizi naiz soinuen artean, erosiko berriz hurrengo urtean. Festetan, festetan, huelga egun guztietan, festetan, festetan, huelga egun guztietan, neska eta mugia, hauxeak badira, hementxeroak entratu, giroaren bila, gurean dobenetan talde borobila, nagusta gaudera, neska eta mugia, nire duela edo hori Bueno, primeran, Datozela hauen Flemingeko beste taldea, hauek udaleku eta hitz egin behar omen digute.
batera, trailari, trailara, ondo etxetik kanpo, ona eta ara, udalekuak dira, lehenengo parada, Arantzan da mendia, ibiliko gara.
Bueno, datozela guain Jesusen bihotzeko laugarren mailako ikasleak. Handik denos, gure gerakoa, handik. Handik. Venga, Amaia. Venga, berdin da, saque mendi, venga. Alexander.